Esan duzue, tarteka, eta hori ondo dago gainera, zuen musika entzutea ere gustatzen zaizuela. Bai. Zuen musika bakarrik, ez? Imaginatzen dugu. Baina, utzi dugu bat, horrela kantu bereziena edo, romantikoa, kaso? Bai. Badu hortik ere, Gurera, etorri Zaskun Moiano. Sorpresa gehiago. Bai, sorpresa beterik gaude. Bai, esango nuke Aiora eta Piti programako unerik unkigerriena heldu dela, bale? Nik opari bat ekarri dizuedalako bi hori, kaxa hau, bueno, barruan dagoena. Ikusi nahi duzue? Bai. Bueno, ikusi eta erakutsi, ea zer dagoen. Ea ezagun egiten zaizuen. Antipiti. Zekartzen du? Bai, antipiti jartzen du. Kontatu behar dugu zer dan hau, ez? Bai, egon ginen... Joan ginen, orain entzaiatzen dugun lokalean, hori izan Pieleten lokala, eta egon ziren eurek grabatzen abesti bat. Eta egon ginen egun osoa, arratsaldeko ordubietatik goizaldeko ez zein ordutara eurekin. Gu tragoak hartzeko, jijik, eta eurak abesti bat grabatzen. Eta momentu baten Sanpek esan zuen, Piti, itzali zeinke argia momentu baten, justo azkenengoko momentuko ahotsa grabatzeko? Eta basan, pabellon oso handia, furgoneta bat hor aparkata, eta ez dakizer. Eta batean begiratzen, non dagoen interruptorra eta ez dakizer, eta ikusi nituena, izan ziren hor pare bat zerak, eta nun horrela, eta joan zan pikutara dana. Izan zan diferentzial eta dana. Nagusia, eta? Nagusia. Eta batean, ostia, ez dago gorde eta ez dakizer. Eta gauza asko zituen gorde. Grabatzen egun osoan, kontura hartu. Batean, piztu barriro dana, eta begiratzen ia ber zein berreskuratu zinketa. Azkenean galdu zan ahots bat eta teklatu bat. Zegoen oso ondo eginda. Zuen bestuen. Baina, handik aurrera, esaten genuen, danak efarrez ni super etxopolbo hortik, eta danak... Egon behar zala botoi bat. Mai batean eta grabazioen maian, egon behar zala botoi bat eta antipiti. Eta jartzen du, erakutsi antipiti, argi zara. Gero egin nuen jai bat, bere urte betetzea izan zen, egin zioten kamiseta bat antipiti jartzen duena, oraindik badaukasuna, eta Pieletekin euki genituen urte asko, gu eurei pegatu ginen, asko gustatzen zitzaigun Pielete, eta arduan euren gana joan ginen, eta pegatu ginen, hori izan zen. Eta Aiora gauza gehiago daude, ez? Bai. Venga. Hemen daukau, nik hemen klik bat ikusten dut, eta nik klik bat ikustean lur etortzen jata burura. Ez dakit hori izango da, lur da nire loba, justo lonen semea. Hori bidai batean guk erositako. Eta orduan hori etortzen jata, eta holan ikusita, suposatzen dut izango zela joan ginena Nueva Yorkera, eta ginonek hori izango dela. Baina hau etortzerakoan lur etortzen jata gure loba, kea beste asko maite duena gainera, eta tipo oso jatorra eta maitagarria. Ezagutu beharko zenukete, Aukera dugu. Mundiala da, igual. Eta hirugarrena? Eta azkenengoa, hause da materia prima honena. Zea maizen lehenengo maketa. Lehenengo maketa. Lehenengo kasetean? Eta bueno, hau... Bai, klaro, maketa kasetean egiten ziren, danak, bai. Hause da pasa bat. Lagun batek egin zigun... Zenbat aldiz etxuten gendun egunero maketa hau? Denbora guztian. Gure kaskuekin, Wallman eta hori papatean egunero... A ber, beti, klaro, Wallman. Ez dakite... Igual ez duzu ezagutzen. Bai. Horrengo iritsi. Universitatera joaterakoan, urten, eta ez dakit, hause izan da pasa. Bai, gure hasiera, ez? Eta, lagun batek egin zigun portada eta dana, eta Deibolek egin zigun. Eta grabatu Rubenek. Rubenek grabatu zuen. Hemen jarraiten dugu horretik ere. Mai bat egaz, eta... Bueno, objektu guzti hauek ondoren datornaren pista bat dira, bale? Ikusi nahi duzu zer datorren hori. Bai? Hor duzu zuentzat, hori itzapenen kaxa. Rafa, zu musikaria zara, Aiora eta Piti ere bai, baina zuen arteko harremana nun jaio zen? Esango neuke, Pileteren sasoian, bai Piti eta Aiora bizek askotan etortzen ziren kontzertuetara, eta hor herritik herrira eta sortu zen taldetxo bat, holan jarraitzaileena, eta... Beraz, esan daiteke, haiek zure fan
zirela, eta gaur egun zu ere haien fan zarela. Bai, beti da nik da oso gustoko izan duan talde bat, hasiera batean apurbet kostau jakian bateratzea, baina gero lortu da merezidutako lekue eta hortxe da bizta harro ez da. Eta zergaitik uste duzu direla Aiora eta Piti pertsona bereziak, zergaitik nahi izan duzu parte hartu omenaldi honetan? Lagun minak ditu dalako eta asko apreziatzen ditu dalako bai persona moduan eta baita ere egin duten guztiagatik segulako hori aprezioa diet eta miresten ditut. Aiora zure izeba, ez? Bai. Zer egiten duzuzuk, Aiora eta Pitirekin? Jolastu eta egin gauzak. Eta zein da zure afari favoritoa izebakin? Katu pizza. Katu pizza eta zer da katu pizza? Katu formako pizza bat. Eta kontzertuetara joaten zara? Bai. Zer moduz kontzertuan Durangon? Superrondo. Superrondo. Zer hasi nituen liburuak eta bai. Eta zein da zure abesti gogokoena? Kea. Kea. Nortzukin abestuko duzu? Lagunekin, zure ikaskidekin? Bai. Deituko diezu eta kontatuko dugu batera? Bai. Venga, salentortzeko. 1, 2, 3. Kea bezela airean egan nabil gauean. Dantza luze batean ni askatuz aizean. Asier eta Ruben, zuek zea maizen parte ere bazarete, behikide, haiekin batera, ze moduzkoa da, Aiora eta Pitirekin lan egitea? Oso erraza dala, ezta? Bai, daramagoia urte pilo jarraian elkarrekin gauzak egiten eta hasi ginen era natural baten, elkartu ginen hola denbora pasatzeko unibertsitate garaian eta hortik aurrera gelditu gabe gaur egun arte. 23 urte dira, ja? Nolakoak dira hola konfiantzan? Oso majoak dira, ezta? Berekin egoteko erreza dala, betianik ja ezagutzen gara, 23 urte dira, ezta? Eta oso erraz da berekin egotea. Adibidez, Piti nolakoa da, nolako izaera du berak? Piti dauka gauza superargi. Musikaldea, bera ikusten du abesti bat izan behar dela holan, eta holan izan behar da, Oso langila, musikeroa dela, betidanik joaten dela dozen lekutara kontzertu bat egustera, eta biziki bizten da hori musika, ezta? Betidanik, txikitatik, ezta? Eta Aiora? Baltakit da praktikoagoa gian. Nahiago du aurrera joan, eta ez geratu hor nasten gehiegi sorrunbiloak egiten edo aurrera joan beti. Antolatzailea da, bai. Nire ustez ari dira zehamizeko motorra, eta hor gaude gube bai, eta miresgarria dela, nos aguantan un montón, Bai, beraz, haiek motorra eta zuek gurpilak edo, no ezan genezake? Igual, bai. Tu, eskape. Edana da, garrantzitsua. Espero zenuten. Zio zer bai, programa ikusten dugu eta ni agobiatu egiten naiz telebistakin eta etorri behar naiz eta orduan beti Asierrek esan du pizka bat, hori antolatu eta kontrolatu gustatzen zait eta orduan pentsatzen egon naiz zer ateraldaz edez eta ez da gizarro eta baina ez nuen espero adibidez, hori lur ateratzea ez nuen espero. Sekretua gorde dute beraz. Bai. Oso ondo. Berriz ere sekretu guztiak kaixan gorreko ditugu eta jadei eramango dizkegu ados. Moiano, txalo bero bat izazko nintzen.